guztia, gu euskalduna gara, Euskal Herrikoak. Kaixo, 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 karapaixo! Ui? Aizu, Pepillo, zer gertatzen zaizu? Triste nago. Porru eginda. Oi, Pepillo, lasai, alaitu bihotza. Laister, txirri etorriko da, ezta? Eta mirri, ezta? Haze plana. Esan Pepillori nor gehiago etorriko den. Bai, txiribiton, deprimituta nago. Begira, zapi berdea ekarri dut. Baita zapi gorria. Zapi horia ere ekarri dut. Eta zapi urdina. Baina ez dut zapi zuririk. Desagertu egin da. Misin. Hau tragedia. Lasai, Pepillo. Eskerrak txirrik beti bada ezpada poltsikuan ordezko zapi zuria. Eskerrik asko. Zapi zuria prestitulari gordoan, gora zapiak, gora bihotzak eta abesti pupurri sendo indartsu eta martxoso bat ezaziko gara. Mi, mi, sol, fa, mi, re, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Mi, sol, fa, mi, re, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Bailazo aldrebesena, mirrik irtena, barreta isekarako badukemena. Zoro txikita biurri, onelakoa da mirri. Txiribitonekin beti, builanka elkarri. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera. Zapi zuri honekin jolasten gera. Zirzap, notizia dakar. Zirzap, soinutaz aldapar. Zirzap, eguzkia, berde jarri dela bar. Futbolariak dantzan, alkatea barajan, pilotariak beltzezta sorginak elizan, apaizak eta mojako zikarri jasotzan, ta monarkikoak, Republika gora! Ai, mutila, hori dugu kainka. Anorrun etxe pospola, hola, tximinitik gora, kea dariola, hola, gantxoan arbola, zela erdian, erreka polpola, etxatarian, eta tralala,
dena txiki txiki txikia hola. Paristik natorren artista bat naiz ni, Paristik datorren artista bat aizi, ondo jotzen dut, baita guk ere. biolina nik jotzen dut. Tiriri, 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 tiriri. Mi, sol, fa, mi, re, re. Mi, sol, mi, re, fa, mi, re, mi. Mi, sol, fa, mi, re, re. Mi, sol, re, fa, mi, re, mi. Dindandon, Patagoniako trena 2 minutu barru aterako da. Patagonia, 2 minutu. Ai, ama! Bani Patagoniara noa oso bisitatzera. Baina 5 euro falta zaizki txartela erosteko. Ze pasada izue, Amurrioko gaztetxeko loterian 10 euro jokatu ditut, eta sari potoloa egokitu zait. 5 euro! Jovela! Info hau tonto kompletoa da. Aprobetxatu egin beharko dut. Polita ez da? Ba, merke utziko dizut. 5 euro. 5 euro? Mesedez, ni oso tipo serioa naiz. Tururu, beti, egunero, txerritxoen pijamarekin egiten dut, lo! €5 eta Kontxako erregea izango zara. Tororo, tororo. Nahiago dut, bilu txizkibili, en pelotas. Oye, Rick. Tira. Tira, ma. Mesedez, 5 euro erloju miserable baten truke, zarra da, satarra eta itxosia. Bai, baina goiko botoia sakatu eta denbora gelditu egiten du. Pentsa, zenbat deabrukeri egingo dituzun denbora gelditzen duen erloju batekin. Zer, despedida. Segi Patagoniara. Bueno. Lasai, Mirri, mango dizkiot goraintziako sobarik. Zure partetik. Agur, Mirri! Ez zazu negarrik egin. Lasai, laster itzuliko naiz. Otz pixka pasa, eta berriz hemen izango naiz. Agur, ondo izan. Zuri postal bat idatziko dizut. Agur! Eta zuei, imeiak bidaliko dizkizuet. Argazkita guzti. Agur! Nahi alduzuen zerbait ekartzea Patagoniatik. Bai, zuk zer pinguino bat edo horrelako bai. Eta zuk, zurezat izotz pusketa bat ekarriko duko da. Lasitota guzti. Agur, ondo izan. Ze pena, sentimental bat naiz, Inork alde egiten duenean emozionatu egiten bai naiz.
Kokorroko, kokokorrokorrokorroko. Bai, Mirri, bai. Ikusten diat, ire antiguelako erolojua, baina, zaharra duk, eta itxusia, eta zatarra gainera. Exactamente. Baina denbora gelditu egiten di. Denbora gelditu egiten duela. Denbora gelditu egiten da. ¡Chirrín! Perfecto. Txotxolonek ez dit berriro aurpegi da barregingo. Txirrín! Denbora gelditzen duela erlojuak. ¿Habrás visto? ¡Txirrín! Quito eta finito. Piribitón, amurrion, ez diago eskandalurik nahi, okurritu ere ez, Step on my blue suede shoe. Well, you can do anything, but let me over my blue suede shoe. Let's go, cat. Oh, walk it down. Acabo iskanbila. Txirrín! Step on my blue suede shoe. Well, you can do anything, but let me over my blue suede shoe. Rock it. Din-dan-don. Alo, Mirri kaskajoa telefonora. Oi, nire amorante bat izango da, seguru. Berehala noa. Ai, bala. Zer loju zatarra. Itxusia eta kaskarra. Ara, botoi bat dut hemen. Sakatuko dut? A ber, sakatuko dut bai edo ez. Sakatu egingo dut. Txirrin! A ber. Ze arraio gertatzen da hemen. Pepito, etzekiat, baina erloju patetiko hau sorgindua zegok, Tira, seguro pilari gabe ez duela funtzionatuko. Pilaga, be? Horrela, pilari gabe. Eta gur problema. Mirrik ziria sartu digu denoi ez da? Aizue, eta guk Mirriri ziria sartzen badiogu, ze ondo iruditzen? Bai, gurekin batera lagundu gaituzue? Ba, begira, horretarako gauza bat egin behar dugu. Jarri denok eskuak onela buru gainean. Hori da, denok, Aitatxo eta matxok ere bai, Hori da. Orduan, begira, Mirri ikusten dugunean denok egingo dugu. Denok. Hori da. Eta honela gaudela, etorrietan, txirrina ematen badio, dana geldituko gera.
honela. Baina, buelta ematen duenean, berriro egingo dugu. Eta txirrindinari ematen badio, ea nola da, ea. Eta buelta ematen duenean, ondo egingo dugu? Ea ba, konzentratu ondo, Hola, denok esko. Badatu. Ai, kaskamelon kuadrilla, mirren kontatzen baita altzen utela uste. Txirrin! Iraupen laburreko matxinada. Babolio tropela. Txirrin! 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 Stop! Kokoteraino daukazue, zue guztiok eta erloju naskantunek ere. Ai, mirri txotxoloa, dirurik gabe gelditu aiz, erlojurik gabe gelditu aiz, eta gainera gu denok irekuntu barre egin dugu. Tira, lasai, bukatu dira txantxak, Orain denok elkarrekin kantu eder bat kantatuko dugu, ados? Ea, mirri, ez adite matia izan, kantua aukeratuko duk, txikito. Nabain? Bai. Intzartzen diat orduan? Ea ba. Txiribitonen omenez. Esklusiba. Zenbat kilo itxusi. Itxusia naizela dioso. Turururu. Zenbat kilo itxusi daukat nik. Turururu. Begiratu aurrenik zure buruari ispiluan. Besten aurpegietan itxusia besterik ikusten ez duenak horretxek du itxusitik gehienik tona bat edo bi. Itxusia naizela dioso. Turururu. Zenbat kilo itxusi daukat nik. Turururu. Begiratu aurrenik zure buruari ispiluan. Besten aurpegietan itxusia besterik ikusten ez duenak horretxek du itxusitik gehienik tona bat edo bi. Turururu. Tona bat edo bi.
katoliko maitea. Gaur, eta hemen, Matixa eta biok, pizzeria bat irekiko dugu. Pa! Hamburgueseria, Pepillo. Hamburgueseria. Tira, berdin dio. Amerikarrek Burger King asmatu baldin bazuten, guk Pepe King. Ez, Pepillo, ez. Amerikarrek McDonald's asmatu zuten. Eta guk McDonald's. Ha, ze emakume egoskorra. Beti bera protagonista. Oixe. Gustora jango nuke hamburguesa bat. Haundia. Euro bat, Pitiklin. Pitiklin. Bueno. Zea, martxando hamburguesa bat, haundia. Oído cocina. Txiribitón, hamburguesa haundia. Ekarri ganorazko hamburguesa bat. Haundia. Bi euro, Pitiklin. Pitiklin. Vale, Matixa, zea, hamburguesa erraldoia, handia. Txiribitón, hamburguesa haundia. Matixa, tia buena. Ekarri mesedez, hamburguesa bat. Baina, txikia, Oso txikia, Minimalista. Eta patata batzuk ere bai, Gutxi. Patata triste batekin nahikoa. Segituan, Mimi. Martxando, hamburguesa minimalista eta patata bakarra Mirrirentzat. Txiribiton! Zenba da, preziosa? Oi, favorez, Mirri. Zu bezalako senyoritoek ez dute ordaintzen. Honegin, pitxin! Kontxo, Robespierre! Patatatxo bat nahi? Egoxoa. Mirri, galderatxo bat. Bota! Begira, nik hamburguesa haundi bat eskatu dut, haundia,
eta txiki ekarri zidatek. Eta hi berriz, txiki eskatu duk, eta egundoko hamburguesa ekarri ditek, eta patata piloarekin gainera. Ai, txirri. Entzun! Ulertu! Bai? Entenitu! Baiezpa? Pepitxo, Matixa, Txiribiton, erabateko tontoak ditu! Bai. Eta erabateko tontoak direnek, kontu guztiak alderantziz ulertzen dizkiate. Eta beraz, justu alderantziz esan behar zaizkiek, justu alrebez. Bai. Iaiz artista, Mirri, iaiz artista. Ale, txirrizpio, beste patatatxo bat. Bai. Hamburguesa bat ekarri. Txikia, Txikia. Bai? Pitiglin. Baina, Mirri... Dira, ez dira xola. Pitiglin. Baina, txikia, minimalista. Txikia, Martxando! Txiribiton! Eta patata gutxi batzuk. Tira, patata bat. Ez, patata erdia. Patata laurdena. Pitiglin. Ai. Pitiglin eta pitiglin. Vale. Matixa, hermosa. Mirrikolatxo bat, mesedez, baina lautanta, txupitoa. Mirri superlatiboa. Gure lokalean, bezero arruntek besterik ez dute pagatzen. Kategoria, Jomenaz, baina, maskuria beteta geratu zait, txisa egitera noa! Hori bai. Primeran, Pepito, Matixa, Bai. nik ere garria dut, pixka bat edango dut. Gutxi, txatxo bat,
Utxa bat. Utxa bat. Utxa bat. Ai, hori alduk laguna tratatzeko modua, basurdea, eta gainera, otordu kontua gauza serioak dituk, Txiribiton, eta hori beste inor baino errezago eta hobeago jakin beharko duke. Txibizpio, digestio txarra indukala? Digestio txarra? Baina gozeak amorratzen egoketa. Orain elefante bat jango nikak edo hipopotamo bat. Moro katuarekin konformatu beharko duk, a fastidiarse! Morodu izena, burutik oinetara beltz-beltza dena, baina beltzagoa du ark bere barrena, odolordez du noski zainetan edena, katu gaiztoena, zikoiz maltzurrena, bekozko zekena, aldun okerrena, ongi egin txarki hartzen duena. Adiskideok, liburutegian 5 minututako ikerketa sakona egin ondoren, euskal kulturaren oinarria otxotea dela erabaki dut. Horregatik, gure artean, otxote bat sortuko dugu. Mirezke. Txirrizpio, niri potx, baina otxotea, otxo. Bai. Eta gu, 3 gaiduk, 3, 8 ez, 3. Naxe? Bai, lasai. Baina, Txiribitonek gutxienez 6 gatik balio du. Eta gubiok, beraz, 6 gehi bi, 8, 8, otxote. Tira, nire ahotsaren timbre berezia dela eta, ni izango naiz taldeko urretxindorra. Ik timbrea, ik estarrian atezain automatikoa daukak. Ea, demonstrazio txiki bat egingo dut. Ea, do,
Do, re, mi, kantaria naiz ni. I urretxindorra baldin maiz, ni nau xoxo mondongoa. Faxola, hau pitorreoa. Mirri eta Txiribiton. Badakit, kantu egokiena, akaso, edo Txiribiton, ikzeo zer egin beharko duk, ez da? Kantatu bakarri? Ara! Se arrunta percusionista. Ai! Oh! Mira, lasaitu gaitezen. Mira, gure registroa kontuan izan da, nik uste kantua proposa dela guretzat onokoa, bea, Antxoni, Antxoni, ate ondoan nagoni. Ai, Antxon, alde mendikan txontxorron. Txiridonik, esalduk zerbait aportatu behar, taldean? ¡Véanos! ¡Aire! ¡Stop! Xantxakabo! Kokoteraino nago! Taldea utzi egingo dut! Taldea utzi? Bai horixe, Hore guak! Bai! Fidesen! Goodbye! Ariño! Baina, Mirri, baina... Por cierto. Baina... Oh! Sí! Oh! Taldea utzi... Baina, hau desastrea... Ze genio txarra duen txikita honek. Egia da, Txiribiton. Zergatik ez diogu denon artean deitzen, nahi duzue? Baina, ozen eta fuerte, Ea, 1, 2 eta 3. Mirri! Mirri. Hori da. Askozaz ere ozenago, indarrarekin. Ando arna sartu. 1, 2 eta 3! Hori da! Hau desastrea, Txiribiton. Mirrik gure irukote mitikoa apurtu egin du. Pikutera bidali du. Badakizu garbi zer esan behar duzun? Bai! Perfectamente ikasizu, Edarkira, bai. Haurre eta gazte, senar eta emazte, gaur hemen lehen
aldiz bakarka, Mirri fantastikoa! Ongi, itxuran, nahiko ondo. Baina, hobe, baldin eta Mirri fantastikoa eta moñoñoa esango bazenu. Aurre eta gazte, senar eta emazte, gaur hemen bakarka, Mirri fantastiko eta moñoñoa! Mirri fantastiko, moñoño eta ausarta. Vale, Mirri fantastiko, moñoño eta ausarta. Eta salerosoa. Ai, Mirriaka bokitxo! Aurkeztu zu zeure burua. Hala, bakarra. Alo! Probatzen! Oh! Sorionak! Oso bete! Ba berriro sorionak! Zuek ikusi izango duzue, zeuen begien aurrean, Super Mirri estrafalarioa! Eskerrik asko! Eta orain, ikus dezazuen, nolako izarra naizen, kontu bakarra geratzen zait. Zuen aurrean, abesti berritzaile, hauzzaile. Era bat, berria inork inoiz entzun gabekoa, sortuko du. Nolako jarioa dudan, nolako etorria, baina nolako abestia sortu zaidan aizue, baina berria, nobedosoa. Enerizu esatea nola den? La vida, Pintxo gure txakurra data, pintxo bere izena du, txuri beltza data, ez dugu eska egiten, begi bat izten du, jola ez dugu egin badu. Hor konpon! Nire espektakuloa eta nire artea moderno egia da zuentzat. Adiskide maiteok, esklusiba mundiala! Txirri eta txiribitonek fitxaje galaktikoa egin dute. Bailazo polit, barregarri, atsegin eta pomposoa. Zuek denokin, Pirri! Txalo beroba! Hola, caracola! Kaixo, carapaixo! Flipagarria, inkigarria, zoragarria. Ea, Pirri, erakutsi denoi, zein punturaino zaren barregarria. Ea. ¡Jopelas! ¡Estupendamente! ¡Guau! Triste nago. Oh. Habráse visto. A fastidiarse. Zoragarria! Pirri, kantuan ere jakingo duk, ez da?
noski troski. Ja. Txantxibiri, gabiltzanian, Elorrioko kalean, amalauatxo trompeta joten, Xaspiastoren gainean. Astuak ziren, txikiak, atxoak berriz kristonak, nola demondreko potzen ziren, Xaspiastoren gainean. Stop! Pirri hau impostore hutsa duk. Tira, Mirri, errua ire izan duk, Errua izan duk, ikutzi gaituk txiribiton eta biok umezurtz, Ixo! Pepito lotxabakoa. Pepito traidorea. Pepito mirrikerietan hasiaiz, ezta? Bani orduan, Pepito kerietan hasiko nauk. Arrikitran, atxilipum! Xagu txiki, xagu maite, zulotxoan egon zaite, xapik ikusten bazaitu, kriskras jan egingo zaitu. Inau jango, Jango zaitu, inau jango, jango zaitu. Xagu txiki, xagu maite, zulotxoan egon zaite, xapik ikusten bazaitu, kriskras jan egingo zaitu. inau jango, Jango zaitu, inau jango. jango zaitu. Altzapelipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altzapelipe, trulalai, trulalai. Altzapelipe, trulalai.